Eta ongi etorriak Bilbosarra forumera, gaurko hitzaldiarekin bukatzen ditugu jardunaldiak eta biak irakurketa goizeko 8:00 Arriagan goizeko 8:00 hasita. Hemen aurkezpena egiteko hartuko dut punto bat, lehengo egunean, astelehenean, prentsaurrekoan Angel Latxondi idazleak, Otxopeteren egileak, utzi esan zuena, edo pentsat urrango gunean, pentsat medioetan jaso zutena. Eta ipiniko diot ejemplo. Esaten du, nik ez nuen imaginatu nahi orduko jenteak nola hitz egingo zuen. Alegia, berak ez zuela idatzi pentsatuz garai hartan, hau da, erdiagoan, edo ez garai hortan, erdiaro hortan, gutxi gora bera, jentiak nola hitz egingo zuen. Baizik eta nik asmatu nahi nuen hizkera bat irakurleek konbentzio moduan onartuko zutena. Nik asmatu nahi nuen hizkera bat irakurleek konbentzio moduan onartuko zutena. Alegia, ez garai hartako hizkuntza izan zitekeena berrera ikitzea, baizik eta konbentzio. Nik pentsaurrekoan hori entzun nuenean, gogoratu nintzen pasadizo bat, ez? Zentia sartzen da bitartean, kontatuko. Ni irakasle hasi nintzenean, dela urte batzuk, gau eskolan goi mailatan eta literatura desente irakurtzen zen. Eta besteak beste irakurtzen ziren Xabier Gereñoren novelak. Ez dakit jakingo duzuen, Xabier Gereñoren novelak izaten ziren espioitzakoak, novela beltza estilokoak, errez irakurtzekoak, azokonikak. Eta, gogoan daukat, ni orduan ikasle pisu batean bizi nintzen, irakasle eta ikasle batzuekin. Eta nire lagun bat zegoen euskara ikasten goi maila batean, eta hain zuzen ere zeuden gudari bat Gereñoren liburua irakurtzen, eta etxean geuden, eta bera hau zegoen irakurtzen, eta irakurtzen ari zala momentu batean, hasi izan parrez. Eta harrituta ze irakurri zuan, eta erakutsi zidan estena bat, gudari bateko estena bat, nun esaten duan, jasangaitz espan atzaizu. Hau da, detektibe bat badoa neska baten gana, eta esaten dio jasangaitz espan atzaizu. Guri orduan nahiko lotzagabeak ere baginan, eta harrituta gelditu ginen, alegia horrek ez zuela funtzionatzen, eta novela beltz batean nola esango diozu neska panposa bati jasangaitz espan atzaizu, ez? Orduan, hori izan zen pasadizua, eta hori niri gogoan geratu zitzaidan, ikusi dut urtea, 1979an publikatu zen liburu hau, eta iruditzen zitzaigun, gauza nahiko anakronikoa, gauza nahiko lekuz kanpokoa hori esatea eta hori erabiltzea. 15 urte geroago publikatu zen Otxopete, eta Otxopete izan zen, danok dakigunez, boom bat euskal gintzan, eta euskal tegian ere bai, eta leku guztietan. Eta ni behintzat, Otxopete irakurtzerakoan gogoratu nintzen asko pasadizo hartaz, eta niri hor bai iruditzen zitzaidan esaldi hori, jasangaitz espan atzaizu hori, oso ondo zegoela Otxopete. Alegia, ez, eta orduan Gereñori kritikatzen geniona, barkatuko dit, kritikatzen geniona Gereñori gero iruditzen zitzaigun oso ondo zegoela Otxopete. Eta Otxopeteko
elkarrizketa batean egon zitekeela, eta niri iruditzen zitzaidan, jasangaitz espanatzaizu hori abaiakuek edo doktrinoak edo esateko moduko esati bat dela eta dialogo bat zala. Beraz, hau dana esateko, hemen esan dudan bezala, egoera bakoitzak, hizkera bat, diskurso bat, egoera bakoitzak, edo Angelek esaten dudan bezala, oinetakoa, oinaren neurrikoa. Hori dara, hoxe, ni pentsaurrekoan hori esan da, hori dara etorri zitzaidan bururan, etorri nahi bibliotekara hartzera liburua, eta hori dara kontatzeko. Hortxe bukatzen da pasaizua, eta hori da, nik, 8 pete irakurriz, ikasi dudan gauza importante bat. Gero, gauzia hor bukatzen da, baina nahi baduzue morbo pizkat gehiago, urteak pasatu ziren, gero txopetekin, bai euskaltegian, guk irakurle txoko bat gendun, asko landu gendun, eta txopetekin jarraitu gendun, eta nik azkenean pentsatzekoan esaldi hori, jasangaitz espanatzaiz hori, txopetekua salda, ez gerein gara. Pasatu ziren urte gehiago, hasi ginean hemengo forumeko hitzaldietan, zorionez etorri zan hitzaldi batzuk guk nahi baino gutxiagotan, baina etorri zan Lertxundi jauna hitzaldi batzuk ematea, eta behin gogoratzen naiz, hitzaldia bukatuta gero, zehose hartzen nahi ginela, esan nion, ala eta ala nik nola Gereinoren liburuan ez hitzaidala asko gustatu, baina nola txopeten esaldi hori ze ondo zegoen. Jasangaitz espanatzaizu hori ez. Eta bari pentsatzen asko gustatuko zitzaiola, behiratu zidan serio, eta esan zidan berehala. Nire liburuan ez dago esaldi hori. Honekin, kontatzen zuen, Angelertxun diren beste ezaugarri bat, eta da, liburuak goitik bera ezagutzen duela, dakiela, eta, ez nintzen joan begiratzera bezegoen. Pentsatzen duen, obsesioa, puntu zorro batia zirkoa, eta hortxe, beste dituz. Eskerrik asko, Pedro, noraingo hitzauengatik, eta noski hartutako lan guztiarengatik kontu honekin, gola bera honekin, urtez urte nik komentatzen nio berari, nola beste batzutan etorri izan naiz, honen harira hitzaldiren batera adibidez kasuan, Kafkaren metamorfosien kasuan, eta horren harira eta etorri izan du naiz, eta inoiz ez dezu ikusten, eta etzea konturatzen horren guztiaren atzean zer nolako lana dagoen. Eta orain egun hauetan, ari naiz jabetzen eta horrenik ere ez nago guztiz jabetuta horretaz. Eta orduan, eskerrek ematen baita ere, lan guzti hori hartzeagatik, eta guri idazle hori eta zuei entzule hori eta irakurlei halako mesedea egiteagatik horlako iniziatibekin. Eta bi kontutxo hasi baino lehenago. Lehendabizi irakurri egingo dut eta ahaleginduko naiz ez natzaizuen jasangaitz. Eta ez nadin, kaso honetan jasangaitz izan. Eta ez nadin, azpegarri izan saiatuko naiz. Eta horrekin batera baita ere, aurretik esan nahi dut, buelta asko eman dizkiot hitzaldiari nondik nora jo eta bat, eta,
errezagoa zitzaidan, berez, errezagoa zitzaidan historiaren beraren eta historia bera nola ikusten dudan nik eta jardutea, baina iruditzen zitzaidan, gero baztertu egin nuen kontu hau, iruditzen zitzaidan nik ez dakatela zertan historian eta kontatzen duen beharrik, edo nolako eta azalduko dira kontu batzuk, nire jardunean, baina ez dukala zertan guzti horretaz jardun beharrik, hori gero irakurle bakoitzak bere eraikuntza egiten du, eta orduan berak du nahi duen bezala, kritikari guzelaxe, nahi duen bezala antolatzeko bere iruduteria. Beraz, otxopetiari zer pasatzen zaion eta zer obsesio dituen eta bat, norberak, irakurleak izango ditu, ni bezalaxe, ni ditudan bezalaxe, izango ditu zer esanak. Eta gehiago interesatuko zitzaizuela, segura asko, irakurle bezala, euskararen ikuspuntutik eta jardutea. Ez naiz arituko denbora guztian horretaz, baina bai hitzaldiaren funtsian dagoena da hizkera literarioaren eraikuntza gai nagusi bezala. Ez noski, hizkuntzalari baten ikuspegitik, ez naiz ni hizkuntzalaria inundin ere, alderantziz, justu urrutinago horretatik. Baizik, sortzaile baten aldetik, idazle baten aldetik. Eta hori da, eskatzazik. Hilean bizia bezala. Hasieran, liburua hilean bizia bezala izan zen. Izenburu bat eman behar izan nuen beka bat eskatzeko. Eta izen horixe bururatu zitzaidan, nebulosa bat baino etzen asmo lauso bat entzat. Izenburua provisionala zen, eta ambiguo. Lokuzioak zer esan nahi duen, bizia izan dugun bezalako izango dela heriotza ere, ez dagoela zertan damutu, ez dagoela esperantzarik, lurrak berdenduko digula bizitza heriotzarekin, ez dakit. Baina esaldiaren ambigutasuna gustatzen zitzaidan eta gustatzen zen gaur ere. Deigarri egiten zen, bizia eta heriotza lotuta egotea, berdintasuna adierazten duen bezala partikulariekin. Eta dakidan bakarra da bizitzak segitu egiten duela inoren heriotzaren ondoan ere. Otxopetxe, etzen artean jaio. Ez izenez, ez izatez. Hasiera hartan esku artean neukan material idatzi urria, errondali buruzkoa zen, eta ipuin baten taxua zuen. Ez neukan garbi non dijo. Tarte hartan, Kapitan Frakasari azken ukituak ematen ari nintzela, erretiroak biziten eta iragana ahaztu nahi duen pertsonaia boteretsu bat hasi zitzaidan nagusitzen. Otxopetxe deitu nion. Izenaren eufoniak eta polisemiak eraman zuten Otxopetxe liburuaren azalera. Hilean bizian bezala berriz, azpititulu gisa gelditu zen. Dudaren eremuetan barrena. Defoeren izurrearen urteko egunkari hartu nuen apal haustu batetik, aspaletik ezagutzen nuen eta material importantea izango nuela libururako banekien. Laizter topatu nuen gaita jotzailearen pasadizo laburra, azpimarratuta neukan. Gaita jotzaileek izagaxo naiz, non nago? Non nagoen, begira, hilotzen gurdian nago eta lurperatu egin behar gau. Baina ni ez nago hilda ez da, jakina izan zuen gaita jotzaileak. Hilean bizian bezala dago gaita jotzailea hildakoen gurdian. Izurriak jotako hilurre bada, edo zoro mentz bat da. Horrela hildakoen erdian lo egoteko total moztor egina dago. Behar bada, bai, behar bada hori guztia da. Gaita jotzaileak berak aitortu ez digu gizagaxo badela, baina bizirik daudenek begiratzen duten moduan zuzendu ditu, begi gorri buiatuak bere ingurura. Eta ikusi duena da, hilotzez inguratua dagoela gurdi barruan. Eta ikusi ditu gurdizainak ere,
izurriz kutsatzeko beldurrez. Eta ikusi du handik hurbil dagoen hilotz-meta sekulako bat zurtan. Izuz zur dago gizona. Momenturik txarrenean tokirik deserrekienean egokitu zena da gaita jotzailearen tragedia. Gurdian dauden hilotz guztiak ere, ez altziren gaixotu momentu txarrenean tokirik desegokienean kutsatzagatik. Ez zuten ezarrekin, ez zuten ezeren errurik, ez zuten ulertzen zergatik tokatu zitzaien izurriaren biktima izatea. Hilda daude. Gaita jotzailea, dardara batean dago, izuaren ahoan argitu ezinik bizion aldean ote dagoen, edo arima alderraien eremuan. Baina, ni ez nago hilda, ez da? Otxepete nobelaren hasierako efektu bisual alako bat, amaru bat da gizagaxoa. Trampantoko bat erderaz. Ez daki, buru ezur bat den, edo bizaldien arteko hil ala biziko lehia, liburuaren lehendaizeko edizioan agertzen zen bezala. Ez daki ilunagarra den, edo egun sentia. Ez daki bizia bezala izango den hilean. Ez daki, trenpeta mekaniko bat ote den, destinoaren arietatik zintzirik. Eta gurtezainak automata batzu badira. Eta ni ere alaxe banintz, automata bat. Automatak museoan. Oso goiz irten naiz hoteletik, fresko egiten du. Ibilian, orain dinagiak ateratzen, Guedeneko, Bretainako hiri bat, Guedeneko panes frantzesez, kanal baten ondotik paseoa noa. Laizter iritsi naiz, 10 bat urte lehenago bizitatu nuen automaten museoaren aurrera. Itxita da. Abandonatua esango nuke. Oso gogoan dut, dekadentziaren sentsazio halako bat sentitu nuela panpin batetik bestera ibili nintzenean. Botoi bat izakatu eta horren jostun bat, zapi bat josten. Aizkolari bat gero, enbor bat mosten, espalak batera eta bestera barraiatuz. Segidan, orkestra bat, Schuberten sinfonia amaitu gabea jotzen. Zakatu nion borrero baten botoiari ere, gizarajo baten buru erori zen lurrera. Bospasi panpinek txalo jozuten. Eta estero horretako automatak pertsonak balira ni bezalaxe, pasatu zitzaidan burutik. Automatikiko, automatak interes handiak izan zidaten garai hartan. Eta orduko oroitzapen garbiak dira. Otxopeten badira orduko lidura horren arrasto nabarmenak. Ibilian, bila zinez kartelen bat ikusten ote dudan, museoa ze ordutan zabaltzen duten jakiteko. Tikitan ideiatila zikin dago, neguko eurien arrasto jada haustuekin. Pena mandik. Automatikiko nire interesa aspaldi haitu zela uste nuen. Otxopetxek itxi zuela nire ziklo hura, baina nire barruak ez ditu, museoaren kontrara, nostalgiaren ateak guztiz itxi. Kanaletik itzuleran, 4 gazte ikusi ditut Arresietako San Benzant ate aurreko Gambeta plazan. Gaupasaren seinale nabarmenak dituzte begietan, ibileran, hitz egiteko modu zabar buiatuan. Gaztetako batek besoa jaso eta zerbait esan du. Eixarra horren bezalako zerbait agian. Auskal, neuk ere besoa jaso diet, nire automata botoiari sakatu badiote bezala. Goizeko 8 San Vincenteko erlojuan. Mozorro festa. Orain 3 urte, Forum honek Kafkaren metamorfosiari eskaini zion urtea. Otxopetxen personaiak metamorfosiatu egiten dira. Hilarri bat bezen persona hotz gutxi salbu, abateakoek berezik. Diralde,
Kapitan Frakasako personaia nagusitako bat, saberiztuna da. Argizariaren egunak nobelako protagonista, ez dakigu eroitxe batean, kartzelan edo zahartxe batean dagoen. Hau, ambiguo asko dago nire nobeletan. Natural ateratzen zitzaidan. Kritiko batek, nik inoiz imaginatu ez nuen garrantzi semiotiko alako bat emantzen arte. Beretakite. Alain Gerson zinekritikoak dio. Artelan bateko elementu bakoitza sistema batean integratzen da. Osagai batek beste batera galmatza. Lotura bakoitza beste lotura baten metafora da. Trepeta mekanikoek sekulako garrantzia duten film batez ari da kritikoa. Gaztelaniaz, La Huella, Mankiewicz-ena. Eta, ondo lotutako sistema bat galdu izanak, utzitako bakardadeaz ari da pelikula. Utsuneaz. Gure munduak ez du jada sistema trinko bat osatzeko elementurik. Ia atzo arte, pentsamenduaren sistema hundiek segurtasun ematen ziguten. Mundua ulertzeko eta munduan izateko pautekin batera. Zalantzarik ametitzen ez zituzten sistema itxi ondo antolatuak ziren. Nola erlijioan, nola ideologian, nola filosofian. Horain ordea, biluzik sentitzen gara. Eta bakarrik. Claudio Rodriguezen hitzekin, poema bateko hitzekin esan da. Lehen esaktoa ondegina zena, orain ez du bere lekua aurkitzen. Ez du aurkitzen, eta egunak dira. Descartesen zalantza pamatuarekin hasten da aro modernoa. Eta hor, kalean zehar ikusten ditudan persona horiek panpin mekanikoak balira. Eta beren giza itxura engainatu egiten banau. Duda horren aurrean, arteak, nobelaren forma harturik, aurrea hartzen dio filosofiari. Eta Cervantesek, Kixotea eta Sancho sortuko dizkigu. Horra modernitatearen biaita. Descartes batetik, pentsamentoren aro bat izten duena, zalantzari ate nagusia zabalduz. Cervantes bestetik, ambiguotasunari formulazio berbala emanez, berak sortutako bi automata genialekin. Kandela babesten, esku aurrarekin. Imaginatzen dut pandemia batek, otxopeteen kontatzen den izurbetea bezala, segurtasun falta totala eragiten duela, etxipena barreiatzen, duintasuna burutzen. Nik bintzat, halako izurrite pandemiko bat imaginatu nuen otxopete girotzeko. Iraganaz idazten dugunean ere, gaurtik idazten dugu. Gaur dakigunetik, ez gara jartan segitenetik. Nahi izango ez bagenu ere, gaurko begiradak bete aurkitzen du, bere neurriko behatxulo bat, aspaldiko auziak kontakizun bihurtzerakoan. Nire begiradak erakusten dit, sistema oro argitzaileek porrot egin dutela. Etorkizunari diogun izua berriz, ez dator. Garai batean bezala, kataklismo naturalen eskutik, ez da beste munduen balizko inbasioen ontzi espazialetan. Lehen batez historian, gizakiak gizaki denetik, nagusitu eginda geu izango garela mundua desegingo dugunak. Otxopetxe idatzen nuenean, garai hartan, maiz xamar aipatzen nuen Italo Calvinok Lechita Invisibile liburuan adierazten duen bidea. Paradisoaren esperantza galduta, bai bizian, bai hilean, beste munduan, infernoa bizi dugula ohartzea eta onartzea. Ez dago besterik. Eta Calvinok dio, bi modu daudela infernoa eramangarri xamarra egiteko. Aukera bada, infernoa onartu eta infernuko parte bihurtzea, destinoaren automatak garela ikusi
bai, hori bai, baina hartaz ohartuko ez bagina bezala bizitzea. Horrela, lasaiago egingo genuke mundu handia. Bigarren bidea, arriskutsuagoa da, eta baita neketsuagoa ere. Arreta etengabea eskatzen baitu bizitzan zea. Behar genuke aztertuta jakin, bizi dugun infernuan, zer ez den infernu, eta espazio horri, infernua ez den gutxi horri, eutsi eta iraunarazi esku aurraz kandela baten argian babesten dugun bezala haizearen kontra. Zer eskatu beharko genioke arteari, baldin ez bada izateko nekearen entretenimendu, zentzumenen gozamen, eta horrekin batera, kandela baten argi infernu ia irabateko horretan, oraindik infernu ez diren espazioak habitatzen laguntzeko. Atzo gaur da, askotan esaten dut, ortopediak gaurko egun hitz egiten ari da, atzo gaur da, ala gaur da atzo akaso, alderantziz. Natalia Gizmurrek, è difficile parlare di sé, ni da chiedere la salariale è stato utzulita, dio, gure postasun personalarentzat edo gure zoritxakarako errealitatearen kontinentziek eragin handia dute idazten ditugun gauzetan, ebitezina da. Bentsat, idazten dugunarekin zintzo jokatori bat dugu. Bertolt Brechtek, bestalde, dio, hemendik eta gaurko garaitik urrun garatutako historia batek aukera gehiago dutela katarsia eragiteko irakurlengan hurbileko kontakizun bate baino. Iraupen luzeago duelako. Obraren ideietan eta pertsonaien erabakietan zentratzea eskatzen du. Kontakizunaren funtsera iristen saiatzea. Arroz baten, pertsonaia arroz baten lagunan sartu eta haren sentimenduak nire barrura despasatzea. Ni ez naizen hori, beste garai eta beste kultura bateko baldin bada, eta nire baitako funtsak lortzen badu beste horren funtsa ezagutzea, sakonera horretan egingo dugu topo, garaiak eta gaurkoak, haiek eta nik. Eta funts komun horrek eragingo digu irakurketaren katarsia. Antigonaren dilema, gutariko bakoitzaren dilema da. Eta sakoneran dago gure kultura baten sakoneran dago kultura baten edo literatura baten unibertsaltasuna, ez azalera. Urte asko dira kontuei buruz lehendabizikoz jardun nuenetik. Pentsa, 18-19 urte nituen, Donostiako apestegian nenbilen, eta 80 folioko saiakera bat argitaratu nuen multikopian. Gaurko literatura zuen izena, ausardia behar du. Eta Grantek urrutiramentuaz esaten zuen hori jasoa dago bertan. Hemen ari naizen baino modu xalo noski ausartagoan. Ordutik, gira eta buelta asko eman diot literaturaren errealitatetik urrundu beharrari. Baina ez, errealitateari bizkar emateko, bertara hobeto hurbiltzeko baizik. Nire horren artean, Otxopetxe da egungo garaitik gehien urruntzen den novela, bai denboran, bai espazioan, bai hizkeran. Baina aldi berean, irudipena dut, nire horren artean, bera ez ote den gehien hurbiltzen dena gure gaurko errealitatearen funtsera. Ari naiz, Mendebalez. Baina ez politikaren, historiaren edo filosofiaren trepetekin, literaturaren ahalbideekin soilik baizik. Beti dago besteren bat, ni baino okerrago. Irakurtzen ikasteko txikitako liburuak ikuin laburua zekarren, gure eskolan. Honela ziren, gutxo gara. Bazen munduan zer janik ez zeukan gizon pobre bat. Jateko zerbaiten bila zebilela,
Altramus batzuk aurkitu zituen bidean. Altramusa pistatxearen eta eskurraren arteko frutu bat, inor jaten ez duena animalien bazka izaten dena normalean. Pentsaturik zein ondo bizitzen jendea eta zein txarto bizitzen gure gizona, negarrez hasi zen altramusak jateari utzi gabe. Altramus bat jana gara, azala zupatu eta atzera botatzen zuen. Norbait sentitu zuen beratzetik. Giratu zen. Bera botatako altramus azalak zupatzen ari zen. Otxopeten badago fabula horri buruzko variazio labur bat, eta baita fabularen hitzal luzea ere liburuan zehar. Zergatik erakartzen dagoen balio literario urri apaleko ipuin horrek? Zapalduak era. Baina bagara zapaltzaile ere. Inguruan hurbil aterroka dauzkagu, guk botatzen ditugun altramus azalak pozik zupatuko dituzketenak. Boterearen eta kontraboterearen arteko lehiaren eremuetatik kanpo bizi da munduaren parte handi bat. Batxisto beraren lehen interbentziotik hasita, liburuaren ia erdi xamar aldetik aurrera, jende ugari ikusten dugu bizi dena sistemak gutxietsitako altramus azalak jatetik edo aile janezkero kontent biziko ditekeelarik. Lunpena dira, bizitak baztertuak, lurrazpiko estoldiretan bizi diren hile horiak, maminunak eta musleak, hainez bezalakoak. Liburu idatzen nuen bezala, orain ere erakarmen literario handia, literaturaz bakarrik ari gara, orain ere erakarmen literario handia duten niretzat ezin dituen historiatik kanpo utzi. Eta hemen dator, lehen aitatzen nuen hizkuntzaren arazoarekin eta ze ikusi handia duen, ja pasarte luzea. Eta deituko nioke hitz bakar batez, sinesgarritasuna. Gauza bat sinesgarria egingo bazaio irakurlari, neuk sinestu behar dut idatzitakoa. Otxopek idatzi nuenean, historioaren sinesgarritasunak adeinak garrantzia zuen niretzat hizkerarenak. Areago, garbi neukan, hizkerak behar zure izan, kontakizunari ateak zabalduko zizkion giltza. Nola hitz egiten zuten oran 6-7 mende ez dakigu. Jakin izan da ere, ezingo nuke orduan bezala idatzi. Baina ez soilik ezinezkoa litzateke helako. Literatura komentzuen kutsa bada. Laguntu egiten dugu. Ahoz jaten duguna, osorik eman, efektuak bilatu, elipsiak egin, erakarmena bilatu, interesa piztu. Hitz egiten duen bezala idazten duena, idazle txarra da, baita munduko hiztun onena izan da ere. Hala zioten klasikoek. Euskarazko tradizioan apurrak ziren nobela historikoaren jardunak, eta ez zuten nik bilatzen nuena asetzen. Nola asetuko zuten bat, nik ez nuenetan nobela historiko bat idatzi nahi. Kontatu nahi nuena, ahistoriko izanik, hizkerak ere ala behartu izan. Asmatua neurri handi batean. Hona zer uztartu behar nituen jario natural batean. Alde batetik, euskara batu da. Ogintxe, martxan, abialazita geneukan tresna. Bezetik, erdiaroko jardun alako baten itxura hartuko zuten hizkera bat. Hirugarrenik, literatura unibertsaleko hainbat ereduren egitea, eta hori importantea da niretzat, eta presentzio hori badago. Itun alako bat sinatu behar nuen neure buruarekin, eta erronka egin irakurleari. Nik sinisten dudalako, ikere sinetxe egin behar dunk. Sakrizioten moduan esan dut. Iketan hasi nahi zen, orduan bukatu ere, iketa modu hortan sinesgarritasunaren bila. Lan irrikatxo hartu nuen. Pasioz eta arriskuz betea. Pausoz pauso, estrategia batzu segitu nituen
beste testuinguruetatik hartutako hainbat hitz, esamolde, formula eta konparazio erdi galdu neurera ekartzeko. Baita tartean hitz berriak sortzeko ere. Berriak zirenik nabarmendu gabe pasatu behar zuten irakurlearentzat. Eta ona, lan politenetako bat. Hitz eta baliabide erretoriko aile guztiak testu inguru berri batean txertatu behar nituen ahal nuen naturalen kontakizuna bortxatu gabe. Irakurleak ezagutzen entzun hitza, argi zezala testu ingurua. Eta ez da alako miraria. Denok ez dugu baugaraz ikasi hizketan eta irakurtzen, ez da dugu ikasi hizketan eta irakurtzen testu ingura erratik. Ume batek, lehen debizeko hitzak ez ditu ulertzen, kolpean esandakoan, baina testu ingura erratik, azten da, jasotzen hori edanak, eta irakurtzen ere abesi ikasi genuen. Oen berriz, pedagogia eta gomendio eta aldan xumena eta xamurtuena emana izatzen zaila umei. Eta horrela noski ikasiko dute, berroi hitz. Niretzat idaztea ez da historioak kontatzen dutxan, ez da behir izan. Hizkuntza bat dauka, eta haren tripetan maixiatu eta abantailak ikertzea gustatzen zen. Hitzen izaera den letrazkoari eta izaera musikalari erreparatzea. Galtza eta praka hitzek esan nahi bera izan arren, oso aukera desberdinak eskaintzen dituzten giroaren, testu inguruaren eta ondoa duten hitzen arabera. Beti hitzen musikaltasuna aintzat hartuta. Galtza hitzak baditu ahalmen batzuk, praka hitzak ez dituenak, eta alderantziz. Perpaus baten kadentziak, bisilabako hitz bat eskatezake eta ez irunkoa. Perpaus baten kadentzia, hots gogorren baten premian ego iteke, eta ez lehun baten beharrean. Hitzen eta esaldien musikaltasunari eta erritmoari erreparatzea ez da poeten egiteko baizik. Eta lanbide honi idazleo asko erreparatzen diogun, lanbide honek asko erreparatzen diogun kontu asko biltzen. Begirati ezaiogun, irain gixako ateraldi honi. Mozporzeken zagizikin alena. Zagi esan dut, alena esan dut, arauak zahagi eta alaena markatzen dizkit. Batasunak bastatutako aukerak hautatzen baditu, zagi eta alena alegia, etxe pare baino lehenagotik datorkigun tradizio erritmiko batean ari naiz. Lau irusilabako moldean. Bigarren aukerek, aldiz, erritmo hain gure hori puskatzen didate. Naiz Euskara Batuak bedeinkatutako formak izan. Gramatikak eta arauak ezin dituzte hizkuntzaren tripak mendean hartu. Izatez, ez ezerk, ez inok, ez da idazleri genialenak ere ezin ditu hizkuntzaren tripak mendean hartu. Mendiari ez nometzeskio langa jarri, are gutxiago hizkuntzari. Prosaren poza. Erekin literario guztiek sortzaile badute, baina irakurleak zilegizatzen ditu, bai historiari dagokionez, baita hizkeraren aldetik ere. Ariketa estilistiko baten moduan idatzen dituen gero otxopetxe izango zenaren lehen horriak, eta errondan zuten protagonista. Ez nekin horria, personai honi, errondan deitu, erroldako soldadu bat, edo errondan da bilena, koerkazale bat, gure kopla zaharren bidetik. Hoi ez errondan dabil, berak dakigutik. Plautoren miles gloriosus edo soldadu fanfarroiaren gaiarekin nebilen garaiaetan. Nola kapitan frakasan, ala otxopetxen, eta banonetan neurri batean, bada soldadu fanfarroi bat. Lehen, ariketa estilistikoa aipatu dut. Eta denbora dezente eman nuen, halakoen bidetik, probak egiten, tonua saiatzen, ahotsa asmatu nahian.
Erdiaroko giro halako bat iradokiko zuen denbora lauso baten airea eman behar nion narrazioari. Jon Etsaideren ahaleginak agian balio zezakeen nobela historiko idazteko. Baina horretarako ere, zurrunegia egiten zitzaidan eta zait, haren aportazioa. Hizkera markatu behar nuen, baina ez denbora markatu baten esanetara, historiako garail jakin baten euskararen esanetara, denbora difuso lauso baten zerbitzua baizik. Denbora historikoaren marka jakinik gabeko tempus bat lortu behar nuen. Adibidez, jerarkia militar edo eklesiastiko edo artistikoaren izenak ez neuzkan euskaraz. Asmatu egin behar nituen handik eta hemendik hartu eta egokitutako hitzekin. Fray de Doctrino, Baronet, Jean, Aba, Maisu Nagusi. Latina bihurtuz. Muz edo maminun bezalako trataera zaharrak neure konvenientziara ekarriz. Eta guztiarekin jolas bat antolatuz. Zoragarria zen. Zoriz eta zoroz betea. Hitzaldi hau eta gehiago beharko nuke horretaz guztiaz mintzatzen. Bufet libreak. Inaxio Mopikat, lentxak ikusi dezartzen. Otxo Petxarekin zer ikusirik izan zezaketen nire irakurketa batzuk aipatzen ditu edizio errebisetuari egin zion sarrera. Besteak beste, Koetzeren Esperando a los Bárbaros. Bufaldunaren Gaueko gezurrak. Perutzen El Caballero Sueco, edo Jadaleren El Viaje Nupcial. Guztetatik, Bufalinoren bakarrikan dago euskaraz. Gezurrak, mozorroak, engenu eta imintzioak, mozorroa dine historioa, mozorroen arabera antolatutoko egitedua, denbora lauso bateko tempus maisua. Hori dena, aurkituko duzuen liburu horretan. Gaueko gezurrak izenekoan, literatura universala sailean dagoena. Biziki komentatzen dizuen. Eta hori guztia, euskaraz emana, ederra da. Baina Otxo Petxe idatzen nuenean, etzegoen euskaraz. Nik gaztelanez ezagutu duen. Ez neukan beraz, euskaraz, Bufalinoren liburuko metamorfosien bilakaera, tonua, iruditeria. Ez haiek errepikatzeko neure tonu propioa bilatzeko baizik. Hori zen nire helburua, eta nire helburu izaten da baita ere euskarazko referentzietako euskaraz dauden referentzietako joatekoan, ez da hura kopiatzeko, baizik eta handikan abiatuta beti zerbait berria sortzen. Azkenean, arteak lehen daukasunetik pauso bat gehiago ematea baita. Esan bezala, ez neukan beraz euskaraz, Bufalino liburua. Ulertzen duzu zergatik den garrantzitsua itzulpengintza ez horiek irakurleentzat, denok ere irakurleak, ez horiek irakurleentzat edo eskolan, baizik eta bereiziki idazleontzat. Ze importanta gero eta obra importanteak euskaraz ahalik eta gehienen ditzea. Hizkera literarioak batzuetan hautsi egiten du. Bestetan eraiki. Edo zehatzago esan da. Hausten duen askotan, behar bezala hausten denean, beti eraikitzeko da zerbait garria. Otxo Petxeko hiztegia beratxa aipatu izan da. Baina nik uste dut, kolorea dela importantea, ez hiztegia. Hiztegiak apenas balio duen kolorerik gabe. Hiztegiak bufet librak dira. Ikusiko zenuten, hainbat hoteletan. Zenbat unbete antre gizon gizen ipur bonbolo urbiltzen den bufet libreetara. Denetik atera eta edatera. Eta denetik neurri gabe. Hain aukera hondian behar den hartzea da neurria. Narrazioak behar duena baino ez. Otxo Petxe idazteko, nire bi bufet libreak dizionario de autoridades izan zen bat, artean orotarikoak
hiru ale edo zeuzkan, argitaratuak, eta Mokoroaren hortik eta hemendik repertorio de locuciones hiztegia. Mokoroa erabili duenak badaki, kontzeptuka dagoela antolatua. Horren nire arostegiko sekretutxo batzuk kontatzen egin ez. Mokoroa erabili duenak badaki, kontzeptuka dagoela antolatua. Eta lokuzioak jatorrizko testingurarekin emanak daude bertan. Demagun. Errondan urduri dago, ies egitera doa. Urduri eta beldurrez. Jo Mokoraren iztekira eta behiratu inkietu, temor, kontzeptuan. Beldurraren bandakoak agertzen zaizkigu, egonezina, izua, erorria, estura, ikara, laborria, lastura, sarrakioa, eta beste hainbat hitza. Baina, testinguretan behiratu, eta hitz guzti horiek daude inguratuta, demagun, aietio ez. Eta horla, beldurra izan diteke, gaiztoa, ankerra, laborria, larria, latza, gogorra, ospina, beltza, gorria, estua, itxua, etxia, eroa, hotza, zein beroa, zurbila, mina, errea. Batek egin dezake iez, izua zaldi hartuta. Beldurraren dardara luzea esproi duela, eta beldurra bridatu ezinik. Otxopetxe agertu bildur da errondan. Beldurra, edo laborria, izua, nahi dituzen sustantibo guztiak jarri, beldurra ezurretaraino sartuta dauka, erraiak erretzeraino, odola izosteraino, behazuna ospin huts bihurtzeraino. Beldurra urka bilur du, hilia lastuta dauka, bihotza izotz. Eman ditudan horietako dezente daude Mokoroaren hiztegian, baina asko, handik abiatutakoak, handik abiatuta ateratakoa dira. Beldurraren inguruko 700-dik gora esaldi daude jasota bertan. Beldurrari buruz bakarrik, 700 gora esalditik. Pentsatuko zenbat material dagoen hor, harakatu izateko eta begiratzen dut, pasentzi pixkari da behar. Alaxe adibidez, beroari buruz ere. Otxo betxe irakuratu zuena, gogoratuko zarate, ze importantzia duen, importantzi plastikoa esango nuke, beroa sentiara zenen nionik irakurleari, bero zerak. Eta orduan, beroa girotzeko garaian, ere, Mokoroa aneukan materiala arajo eta han ikusten dituenak baliatzeko, edo handik abiatuta neure kasa moldatzeko. Hiztegi aberatsa, ez da aberatsa, olorerik gabe. Litekeenaren laborategian, literatura da litekeenaren laborategi bat. Ernst Bloch, filosofoak dio litekeenaren laborategi bat dela literatura. Lore jaio berriz beteriko, balkoi batera eramaten du laborategiaren irudiak. Askotariko iradokizunak, filosofikoak, literarioak, estetikoak barreiatzen ditu. Laborategi idibiko bat ezari naiz. Ikusten dituzu gero ospitaletan da neolako dauden, eta ez da kontatzen ari nahi zen bezala. Oraindik ez dena, baina laizter izan daitekeena barrundatzen du literaturak. Zein laboratiko bat baita, fikzioekin esperimentatzen ari dena etengabe. Espresio zoragarri bat daukagu, bai gaztelaniaz, bai euskeraz, esaten dugu, denbora egin dugu. Denbora fabrikatu dugu, denbora egin dut, zure zain. Izurriak, denbora egin nia zuen gaixoa konturatzera. Idazleak, fikzio eginez, denbora egiten du, denbora berria sortzen du. Idazten enplegatutako ordu errealetan, ordu fikziozkoak eraikitzen ditugu. Eta behin liburuak kalean denean, irakurleak ordu errealak behar ditu guk sortutako ordu fikziozkoak bizitzen. Leireko Biril Lafrailea
basora irten eta kardantxilo bat entzuten entretenitu zen 300 urtez. Irudimenak ere egitako denbora berriaren misterioak dira. Zeintzuak Kixoteko apaizak ez baitzituen ulertzen. Mirad, hermano, tornó a decir el cura, que no hubo en el mundo Félix Marte de Hircania, ni don Cirongilio de Tracia, ni otros caballeros semejantes que los libros de caballerías cuentan, porque todo es compostura y ficción de ingenios ociosos, que los compusieron para el efecto que vos decís de entretener el tiempo, como lo entretienen leyéndolos vuestros segadores. Porque realmente os juro que nunca tales fueron en el mundo, ni tales hazañas, ni disparates acontecieron en él. Eta apaisa, gezurretan ari da. Ze hori edanak esitzen dute gure buruan, gure irudimenean. Eta irakurtzen ari geranean, haien bertan agertzen diren egoerekin eta personaiekin bat egiten dugu edo justu kontrakoa egiten dugu. Fikzio hitza irakurtzen eta entzute hutsak narraziora garamatza ia salbuespenik gabe, baina poesia ere fikzioaren adar bada. Esaten dute teologiare alaxe dago. Baina poesia ere fikzioaren adar bada. Fikzioetan, fikzioetan. Genero guztiek, bakoitzak bere galgatik, errealitatea dute abia puntu, denboraz kanpoko, beste denbora klase bateko estruktura enigmatikoak sortzeko. Material ideologiko eta historikoekin, estetikarekin, hitzen musikarekin. Baina materialok noranahikoak izan daitezen, idazkuntzak jantzi edo bilustu egiten ditu, mozorrotu zein desitxuratu, eta beste tokietan denbora batean jarri, desplazatu, errealitate berriak iradokitzeko, kontatzeko eta espresatzeko. Baina horren guztiaren, engranaje horren guztiaren koipea hizkera da. Hori martxan jartzen duena, motor hori martxan jartzen duena, hizkera da. Fikzioaren zentzu betea ez dator, soilik asmamenetik eta irudimenetik. Hizkuntzaren jantzirik gabe, eraiki nahi den fikzioaren neurriko soilekorik gabe, fikzioak ez duke galga literarioa lortu. Eta hor, galga literario hori sortzeko garaian, hizkerarena, hor ere asmamen bat behar da, diferentea dena kontakizunetik, hizkeraren asmamena. Eta fikziozko zentzu betearen miraria, gutxitan gertatzen denez, kritikaria idazleek asmatutako engranajearen pitzaduren eta arrakalen bila azten dira, nun egin dezun okerren bat. Historiaren flakiak seinalatzen dituzte, porrotaren notarioak bai dira. Baina aditu gutxik aztertzen du, hizkeraren erantzukizuna, eta gutxiago, hizkeraren erantzukizuna, engranajaren koipea, emaitzaren koimaian, zein defizitean. Aipatu adituak ez dira, estricto sensu, literatura zari. Zeren galdera baita, zer ematen dion izeera literarioa testu bati. Galderak ez du erantzunik, ez behintzat erantzun beterik. Walter Benjaminek galdetzen duen bezala, ez altzaigu inoiz esan, benetako obra literario baten funtsa, zerbait ulertezina, sekretua, poetikoa izatea dela. Poetikotasuna ez alda hitzekin, eta hitzekin baino ez lortzen. Benetako obra literario baten funtsa, hain da ulertezin, sekretu, poetikoa, non ez dakigun garbi zer den funtsori. Ez dakigu, mirari horretan zer proporzio duen hizkerak, zer nolako eragina duen asmamenak, zenbaterainoko garrantzia duen fikzioaren antolamenduak. Baina zer den esaten asmatzen ez badugu ere, irakurreok berehala ikentzen dugu testu batek sortutako efektua literarioa den, ala ez. Testu bati literatura izaera ematen dion zeraren zera horren, kode sekretua da, idazleak bilatzen duguna.
Eta azkenkoa da. Hasi bezala bukatzen du. Gaita jotzaileen gizakasua naiz. Non nago? Non nagoen? Begira, hilotzen gurpian nago, eta lurperatu egin behar nago. Baina ni ez nago inda, ez da? Mila esker. Daukazuen aukera, galderaren bat egiteko. Hitz berri horien ejemploren bat, asmatutako hitz berrien ejemploren bat. Olako ezakoen burura etortzen zaitenik ez, baina insulto patetibo konposatu bila da. Lehenkoan Pako Aiztik frakanasa. Frakanasa, bai. Aipatu zuen, hori berria da? Hori izan klasikoa da. Frakanasa, frakanasaiak. Hori izan ikasmatiko da. Naia bat nuke. Prefusta ez hori klasikoa da. Zerak admirazio edo hori iztegietan agertzen da. Hori izak abaiakoekin eta zerak nobera batzuk markatzen. Bueno, latinaren erabilera adibidez, ugari xamarra dago, baina latinaren erabilerarekin ere ahal nuen neurrian irakurriari hurbilekoak egingo zitzaizkion elementuak erabiliz. Ez beti, ez baita posible, baina. Bihar irakurtzerakoan, ze ahots erabili behar da. Sondoa, figuna, Bueno, eskerrik asko topa jo. Beraz, G-rekin ala G-rekin. Nik Angel beti zerak Antonioarekin idatzi eta bueno, zerak behin horitzen ez berrian artikulu batean nintaz ari zala zerak Xabier Quintanak gerekin jarri zuen izena eta esaten duen nik bere ezak deitura jarriko banu ku batez zer ez dituzken entzungo. Azkenean, jendeak uste duen baino, asko zer obedienteagoak izan gera euskararen kontutan, asko zer obedienteagoak izan gera, esanikoagoak izan gera, eta adibidez, erabiltzuten Angel gerekin izatea, baina gertatzen handi idazten hasi nintzenean, ez zegoen araurik, baina ondo ikusia zegoena zen jotaz egitea logotik antzaiatik erberazko horren ez gara hasiko ezak izenak eta aldatzen egun batetik bezera teten gabe. Zabatzen bazan kalean, eta ezak lagun bat erdalduna bera eta ala esatezean kalean ikusten nioena. Agur Angel Conjota bea ere Angel Sanz, agur Angel Conjota, eta uno agur Angel Conjota. Liburuak aurreko izaldietan aipatu zen Humberto Ecoren eraginen bat edo bazeukala garai berekoak omen direla eta liburua.
Eta ipagarria da, semiologia ipatu duzu zure hitzaldean. Eta agian, orduan baiten ere loturaren bat dago. Ba, begira, zer hau argitatu duenean, ordutxe zegoen zerak modan, Umberto Ecoren novela, eta nik oraindik ez dut novela irakurri. Ezagutzen dut pelikula sekulando egintza. Eta justu, ez nuen irakurri nahi, honekin nengoelako. Eta koinzidentzia badi dauzka, seinalatu egin beharko dizkidate, ze harrituta utzeko dut. Ez dut ezagutzen liburua, ezagutzen dut, eta Umberto Ecorenak gauza asko irakurri dut, eta novelak ere bai. Baina hori, ez dakot ezerak nahi agodet irakurriak. Liburuak erderaz izan duan harrera, izan zuan harrera? A ber, ezerak behar bada, baita ere jokak erantzuk hori, baina ezerak samen zerbait gehiago kritika osunak zintzizien, ez hori potenza, baina gero hori ez batzen dut, sabenetan nahi beste. Galdera bat sinesgarritasunari buruz, aipatu duzu zerbait, zuretzako batez be zetan oinarritzen da sinesgarritasun hori, zeri ematen duzu garrantzia, zuk idazten duzun edo zer sinesgarri daikin, lehenengo zauretzat eta gero beste guztientzat. Bueno, sinesgarritasunak alde asko ditu, goraben asko ditu. Sinesgarritasunak zeikusia du, arauztegi guzti antolatzen duzunean, pertsonaiak sinesgarriak izatea. Kontatzen duzun argumentua generala. Azkenean, literaturan dena da posible. Beira, gizon ikusezina posible da. Kontatzen duzu histori bat ondo, eta hori, sinesgarri egiten bat merezu, sinistu egiten duzu tipo bat, ari dala etxe batetik bezerata, gizon ikusezin bat da bilena. Orduan, edozein gora bera antolatzen duzunean, baita fantastikoena baldin bada ere, sinistu egin behar duzu, zuk kontatzen asmatu duzulako. Eta hasi umeen ipuinetatik, eta botadun katua, eta botadun kantua ipuina kontatzen azte bali mazera, edo Bremengo lau musikaren historia kontatzen duzunean, gero lau animaliak elkarren gainean da jatzen duen eta pixkanaka, ipuia horra dihoa eta dana sinisten azten zera. Bueno, konbentzioak daude. Eta zu azte bali mazera zerbait kontatzen ez zera. Behin batean bazen, jartonuarekin ere lagunduta, badakizu etorreko dena, igual ez dala atzo gertatu zena, edo gaur goizan gertatu dena, eta beste denbora batean lagatzen zaitu. Hor, bazen behin, hizkuntzaren bidez, tonuaren bidez, sartzen zera beste bide batean, eta horrek laguntzen dizu. Baina gero, ez da hori nekua, gero kontatzen duzun historia horretan, sartzen bali benduzu elementu batzuk bat ere, engranajearekin ez datuzenak, edo funtzionatzen ez dutelako engranajearen barnean, orduan sinesgarritasuna galtzen du kontakizunak. Hori, kontakizunari berari dagokionez. Eta berriz, hizkeraren aldetik, personaiari dagokion, ez dagokion zerak bira. Klasikizak, etortzen zait gogora, klasikismo garaian, dekoroa, antzerkian, ditzen zitzaion, personaiak bere klase sozialari zegokion hizkerarekin hitz egitea. Eta baldin bazan aristokrata, ja maila altu bat hitz behar zuen, eta neskameek eta morroiek baldar hitz egiten zuten. Eta bestei lagatzen ez zitzaien ezerak, txiste txarrako nekete egiteko beti ere, hori guztia erreserbatzen zen klase basuetara. Eta
sinesgarritasun balizko baten arabera, kasu honetan, baita ere sinesgarritasun ideologiko baten arabera. Baina hori horrela establezitua zegoen. Beraz, lehen aipatu du hizkera oinetakoaren neurrira. Mendire etzera joaten etxeko zapatilekin eta alderantziz. Etxen ibiltzen mendiko botekin normalean bintzat. Eta horren ara, pixkat, metafora horrekin ilustratzen du hizkeraren aldetik zein dan sinesgarritasunaren bezala. Azkenean, sinesgarritasuna da itun bat. Idazlearen eta irakurlearen hartu itun bat. Nik hau kontatzen dudana, nik sinisten dudalako, lortu behar dut, zuk ere sinistea. Baina zuk, sinistuko baldin badezu, nik hor, gezurra esaten dugunean bezala, gezurra esaten dugunean, eta besteak iritsiko baldin badu gezurra da, nik nolabait trampa antolatu dudalako, mentalki, anak ez dira kalkulatzen, baina egiten duzu, nolabait sinesgarri egin gezur hori, berak besteak agapa ez dezak gezurra. Bueno, esan dezagun, munduan den gezurrik handiena eta genialena literatura da. Kontatzen ditu guzti hauek, kontatzen dut gezur handi bat, ze otxopetxe ez da existitu, apaizak, togosok apaizak esaten zuen bezala kaballeroek ez di existitu, baina guk, berak ez, baina guk bai sinistu egiten dugu, horiek gure irudimenean ditzat bizizan dira da eta bizitira da. Eta gint, Ez bada besterik, eskerrik asko etortzeagatik eta bihar Arriagan ikusiko gira.